Eta etxean gurasoaka, zaitegaz, amagaz, eta holan zein holan respetu edo agindu edo etxea ordenetan nebana? Ama beti ordeni mando, ez? Ama beti zarataka, baina aiten mirada bat, da, bueno, más rectos que una vela. Benetan, Osea, ezin zen gizon bat, ez da gizon esan, baina miradea bat bakarrik bota, Baina igual urrinetik, jo, ja, osea, ezin zen ja, ama igual zantxokea, zakizu, bai, baina aite? Ja, eta gero gaztetan kasureko Romeritik ze hor duten etorri, eta holango gauzek nok... Ni gautxuri zinez, Aiti izin zen apurre pasetako gehiago, ama komarreta. Baina, karo, urten igual sortziretan, da gero goizean kroasanakaz etorritzera da dazpadar. Zer badak izu, ronkea, baina, bueno, kroasanak edo, goio de mantequilla edo.